Kontsu flueroa da gaur egungo kultura. Libreki pentsatzea ez da bat erraza. Suntzitza amaztonia merkatuan izenean. Bizera kontzeptua, diru iturri gisa. Monopolioa, ekonomia lasa. Lako bakoitzak benefizioa dauka. Zenekien ba mugaturiko dela. Sistema neuropean txutxogillo garela. Txutxogillo garela. Erakutsi zidaten bizitza lehiaketa izango zela guztitatik lehena izatea politikan nola esartzea, lapurtzea izkidagoela hala ere spekulatzea bihurtu da hor egun goitura horrela da morala eta etika morala eta etika baina oraindik bizirik nago nahi dudana egiteko berriz ere zerotzeko berriro zumaitatzeko azkena izela oraindik amorerik emagabe askatzeko denon askatazioa golpeak, distantzia, balkoak negarra tortura, gaztela, presoak etxera golpeak, distantzia, balkoak negarra tortura